Abuztuaren 6an larunbata erdiaroan murgilduz, enkartazioetatik iritsiko da Burdina Urdazubira. Artisauak egun osoan gaztentzako jolasak, zikiroa eta bankako menditarren emanaldia. Abuztuaren 6an larunbata Urdazubin Burdinaren eguna. Zar batek zion bere etxe aurrean, goizean goilan tokira irtezen intzanean, ez aldekaze ikusten gure esola zein dan, desegiten ez badugu bertan galduko gera. Baina denboran badoa, nekea zaigu hasi, eskuak zardatu zaizkit eta indarra puzi. Usteltzen badago ere, karga badu oraindik, berriz arnasa hartzeko dezagun algarrekin. Baina guztiok batera, saiatu gura botatzera, usteltzen hasia dago. Eroriko da, ikuntako orotikan, dabultanik elmendikan, ikusiko dek nola laiztan eroriko da. Agure zarra faltadan, gure etxe ondotik, aize txar batek hartuta eraman duen mendik. Haur batzuk ikusten ditut eta inguraturik, aitona zarraren kanta nahi dietera kutsi. Baina guztiok batera, saiatu gura botatzera, usteltzen hasia bakota laizten eroriko da, ikuntako orotikan, dabultanik elmendikan, ikusiko dek nola laizten eroriko da, ikusiko dek nola laizten eroriko da. Ikuntako orotikan, dabultanik elmendikan, ikusiko dek nola laizten eroriko da, ikuntako orotikan, dabultanik elmendikan, ikusiko dek nola laizten eroriko da, ikusiko dek nola laizten eroriko da.
itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman lastan goxoari, agur nere maite politari. Ez egin negar etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negar etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negar etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman lastan goxoari, agur nere maite politari. Ez egin negar etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar
Bueno, ikusi behar dugu, Egunon, gure gidaria. Bueno. Zer modu? Egunon, nizara? Bai, betiko kemenka, Du gehiago. Ongi. Gozaldu behar da, indarrak hartu behar die eta, bakizu, zuekin egun gogorra izaten da eta, behar du eta ongi mentalizatu eta, badu, ez da erreixa izaten, Izarkia atortzen da, zuekin, Aiazteu ze jendea. Zuen etorrera untenga, beti bezala. Nik aurten ibilki ginen, eskastu egin nuen, hasi ezin gure bolak ere gelditzen, lana gutxi, zeatik ez ginuen, falta zen, materialak zinuen, segitzeko. Zeatik azkenekoetan atraziren, ez haunitz, baina zare bat horretze atraziren ez hainonak. Eta beraz ez ginuen segitzen lana, utzitu baztarrera. Artai hoberenak hartu ditu, baina ez ginuen dena baliatu, ez? Eta, horregatik ibili gara xur urtea pasatuz. Bai? Ez. Baztarren hau guti. Gotxi? Hanik ere urtetik heldu gara beti gutxi utziz, eta azken gaizki bai. Alta gainera. Guri iruriza ere, guri agia biziki hona zela eta arras guritia. Bai, nik ere bai, eta horregatik ere nire adituak dire oberenetai, Batez ere horregatik bildu nitu, zertik nik Elizako aferetan eta hortan ibilki naiz, eta hori da nire lana Elizako aferetan, hortan naiz hain aditu eta aditu ginen. Nomaite trompatu ziren, ozuek aski intzinuten, trafikatu zinuten afera. Ez du pentsatu nahi dela, badu adiskidantza handia badu eta... Berezia da. Zer nahi izaz, aurten, nahi dut aipatu konfiantza bada, baina baditugu lagun batzuk pobeinan, eta beti badu harremanak eta aitzet gure. Peñako lagun horiek ere bate bertze etorri dira filtratu hori barnean ikusteko aurten, hona heldu dela eta eskertzen dut hori, gure Peñako lagun. Horregatik... Geriziak ez dira beste emanak izan, Bai, garanti, Gero, presionalditik ere... Eta... Ez zirten azkiatera. Azte. Zuek ere galtzen. Gauzek erarria, denak galtzen azkean, denak alduen. Bai. Denbora ere esan dugu, baina egin bat gutxiago egiteko parte. Baina aldiz, egiteko bidea zen. Izotua dena zi. Lau egun dugu azken egitegunak. Lau egun gehiago. Dena. Bai. Guitzat ere ganapia eta dena, eta gero dena gura guztiak berritu behar. Horko ostatuak ere profitatu izan dute, azuen hor gelditzen. Bai, eta gero basio batzuek ardu edateko, eta... Bai, betiko. Egan behar dute, eta lo ere egiteko eta... Betik esan. Egoten... Ba? Aire... Ungi ikusten ditut, itxura honen die, itxura honen die. Ere... Ez da begiak eta argituzte eta... loin... Takarremate badu bai, dirdiretasun bat begioetan. Ez da gizarena izaten den hori bai, alako, ez da iduzkina bakarrik.
Eta guraien handeak ere, guraien emateko ere, hola delaik, argur gutxiak, bidiak, Bai. aziloz betiak, zorratu. Dena, lan, lana, azkainetik dira. Lau egun, bi egun ez egotiko partez, Bai, lau egun ez. bai. Bo, beraz, aferat, tinko, aferat, tinko. Onbal behar dugu. Bai, saiatuko ga zerbait iterat. Beraz, oroitzen zarrantzaituten ere, zaintzina, nola guk urtea, urtea ez da erresa izan, gero gure boletan baditugu jendeak aitzen dira lanean, ekere keixo beti, ekere pagatzen du, ekere azkenean, ez dakit, jendea ernatzen nahi da, o ez dakit, pagatzen ditu, otoitzitan du eken alde, dena, eta alare keixo. Bon, hoi beraz, bertzea fera da. Dugu izat ere, ari nire, zikitxar, gogorra eta dugun, aziar, aurrak beti janaria eskasa, Bai. gure diru pixka, era urte. Bon, beraz, hasi bako pixkat ikusten, nola plantatuz, gainean emantuz ederrenak, beti bezala? Zaharrare bada. Oartzen za, gure fraile zaharrak, aspaldiko urtetan hemen direnak, denetan ohartzen diok ere, Egon dira azkainen egualitzak. Bai. Egon dira, gatola, Gudian, Tringoan. Eta, Orain, zein duzek gero armi arma bota gainerat, gona dela. baina azpian. Kusten dut badira homiz txikire, eta okin bakizu, okin irabazia tikia, irabazi tikia, denakin tikia. Olako bat. Bai, olakoa bai. Bai, hoi gainera eben eman duzu aintzineko, hoi, urrilean. Kustoi tikiak eta... Tikia badira da. Ondo. Ni, unak... Mi atiditan itzen denak ere, ez dut dena besten ere. Bai. Ez hori da. Ni torri nintzela ire unat eta gazteta itorri nintzen eta, bueno, emizian hola, pastazio olako gauzak. Iten zuten olako xikan batzuk eta, baina, urtekin gaugera egia ikasten. Bikak. Eba, gero, atiditan itzen denak, ez da zoibet, ez dut izetan ari. Bai. Kuekin. Bai, niko hoi konprenitzeo eta balela. Berekin dute, ataratzen dira hundiak, txikiak eta baina. Guk pagatzeko orduan ere behiratu behar du. Ikitakeak ez gaitula irabazik ematen eta guk haundira jokatu behar du. Hortik azatzen dugu, guri irabazik. Beraz, guain. Ikusikutu pixke bat? Gaitu hori. Aitzerta ikusten. Gura ditu bat? Gure... Behiratu hundi, Agizu nolako dieno. Ogi, itxasuan ikastuta hundi gauz. Malu, ubi, ondo, lehetak badie? Kuku, pop, tikiak dira, unak. Bai, behiratu aintzina da bire pixkat, eta behar balima itzuli bat eman ere eman, Behiratu ongi... Eremora zera xarego egiten da. Behiratu pixka zatik. Ez dut aurten hanka sartu nahi, Beti galduz, hakika... Goi bat orga badira, Badira gio? Gero bialikutu berriz hartu guztu. Hau da bakarri lehenbizikoa. Bai. Ba.
Berroita gotza txapa. Xuriz gakinez, baina xuritu nahi. Busko, zera, behategietan, erantziguten, biziki horra zela eta azkarra zela eta bugurina, pulua zela. Bai, pensatu. Eguniko egun. Eguniko egun, baina eguniko agoi, bai. Berreta bortza haundia da, Naiz eta ez hau nola tratzeko aintzineat, ez da errex izi. Aintzineko ja hasteko, ez da errex hasteko. Zatik azkenean, benetan bezala nik ere gero hemengo kontuak gamertu, nire aintzindariak, denak, azkenean denak. Eta guk ere, aguak hasi behar, janari eman behar, eta pixka gabe ez da. Ez, hori egia da, hasi gabe ez deitzen al. Beizik ere, guk iten dugu otoitz zuen aldere. Hori handia da, eta erizako otoitza azkenean ez da sosa bezala, baina... Gero bertze bizirako, bakizu, horiek ardire. Harima indartzen da, harima. Aurrak ere goxegielaik, zekin asetzen. Ez dira otoitzakin asetzen, baina beti iten du, goxatzen du bizkat. Goxatzen du, goxia bizkat. Beraz, hoi da azkeneko, dena, bai? Oia, azkena... Garantzia badela. Eguneko hori berba. Bari bestean hau hori. Motela. Pitxat. Gehiago behiratu eta gero eta okerra hau. Okerra hau? Galdu. Eman, zema. Bon, Guk, zema dara dugu? Guk, pensatu dugu. Eguneko egu. Izan da, saltzaile bete eguneko egun, Bon, nik, adibidez trozio bat erramako dut, Azkenean, nik ordaintzeko, berroita bortzaren du, mandezagun, badakit, kontatu dut, behin baino behiotan, eta badakit guti dugulo. Eta, ez dakit, Ameka moneda urrezkoak eta 50 otoitz. Aita gure, eta dena. Zuen alde, zuen familian alde, zuen aurren alde, denen alde. Beste tratu bat egin genezakera, otoizetan eguneko orgoi, eta urria, eguneko emezortzi. Emezortzi moneda? Emezortzi moneda. Eta otoiz pixka gutxiego. Otoitzare gustatzen da, gure denbora, baditugu gero lana hau nintza hau duteko, baitugu baratzea, gure sagarrak bildu hartu, lana bada, Eta guk pasten dugun denbora erretatzen ere, hori boste egiten da. Azkenean, nahi bali moz horran, oso bezala da, Itzulikatzen da, pertzen manera batera, Nik 12 moneda, eman dut moneda bat gehiago, 12 moneda, 12 eta moneda urrezkoak, eta potoloak, Urrea bai hona dela. Hau ikusi behar dugu, gero gure honetan lan egiten dela ikatzea. Sobera. Behar dugu pixka jautsi. Nik, iten dugu 12 moneda, iten dugu bazkari bat elkarrekin,
sari bat elkarrekin, azkarion bat. Eta, gura diskirantza segitu intzinat, hola, eta ondo guztetan segitu lanean. Gauzak gogorra die denen datu, horregatik. Eta eskertuko nuen, ikamalenen tratua amabi monen. Ibiliatik gaten gara, zenbaki bere. Guk ere, hortik bizi gara, biak ere dena beritura, akura guziak, hautxiak berriz egina, okak berriz era. Guk ere batu olako dituzu urte. Amalau. Bon, esten dugu tratua amairutan, eta amairutan. Amalauetan eta horren otoitza guti hau. Hortan alde da. Bon, iten dugu amalau monedetan orduan. Erki, tratua. Bai, bilatzen dugu, Arratzate ungi, ungi arratzate. Kobratu. Amalau justu, behiratu ungi. 6, 7. Ez. Ungi da. Atezka. Notaria unak ere kobratzen du, Ugeo. Bon, datorren urtean nire dugu berriz tratu bat, Eta jenkoak nahi. Solastuko gara urtean barna, aber nola egin afera, baina... Datorren urteare. Eta autoiz, peixegin guretzat. Gure langile berezi bada, etortzen dena beti urte, eman berezu moneda da. Gureak. Bai, bota. Vale. Bai, are, bai zuela. Hoxe, 14 sartzen hau zen, saskibatu. Zizite banatzen ja, Bai. Osa garda, Nakotxa bilia, Onta, mila esker deneri etortzegatik, Bai. Bon, segituko dut, eta gero egin dugu bazkari bat elkarrekin. Ederki, eno segi. Bueno. Si no me da moneda, mira, yo realmente soy de Pueña, hijo del abuelo de Vizcaya, y allá hay raza. No, le da la moneda esta.
aurtengo tratoa? Bueno, nahiko gogorra izan da, beti bezala, zatik ezagutzen ditugu nola diren marinelak, beti etortzen dire, erten den bezala, pues, hijitu moduan, ez? Jokatzen dire, baina moldatu bai. Bueno, azkenian zertan gelditu da, 14 txanpon? Bai, 14 txanpon eta pues, 50 autoitz, Elizaldetik, bai. Bueno, eta ganden urtekoa zen sobera hona trado? Ganden urtekoa, bai, pues, nola diren marinelok pixket hijituak, pues, ematen zuten zare honak ematen zuten gaineko aldean, eta azpian sartzen zuten, pues, bueno, pues, xeri arteko izan ez, eta pues, azkenean, pues, topatu ginen gero, ez zelako burdina. Baina, nola ikasten den urtekin, pues, aurten bigeratu du hobekio dena, eta zare guztiek, eta bai. Arresengi, ordan orai, bazkari eder batekin, Bai, bazkari bat, horrekin ospatuko dugu. Vale, mi pasa. Vale, mire esker. Bueno, Santiago Villares, Urdazubiko alkatea, lehengoan beste urte batez burdinaren eguna ospatu zen eta valorazio bat iteko momentu egokia nola joan zen eguna? Bueno, pues eguna gantzen ongi, arrasongi, denbora ona ginuen, orduan horrek launtzen du haunitz, eta pues pastu zen ongi izan zen jende haunitz, hiriak eta torri zien beti bezala, artesanoak eta bazien 35 bat nik uste eta jendez betea zen plaza, orduan, pues ez ongi pastu zen, gero baginuen gure zikiroiate betikoa, bankako menditarrak egin zin kantari, pues egia errateko egun osoa ongi pastu ginuen, eta, ez da kexatzekoik, ongi pastu zen dena. Urtetik urtera, urtero gauza antolakuntza lanetik egitekin, errezten du, ez? Azkenean leku berean gauza bere itea, beti hobetzen joaten zarete, eta lana dela bai, ez? Baina errezten da lana, ez? Bai, lana da, aintzineko eguneak eta lana izaten du Franco Buliki, egun hortan ere bai, baina azkenean egia da, ja 9. urtea zen, hartu du pixka eta abantzea eta launtzen du, eta beti ensaiatzen ga urte guziz zerbaite berri itea, edo zerbaite kompletatzea, aurten, pues, delako tratuan eta apezak eta pastu dute denbora gehixo, zaila izan bartzen doike, eta, pues, betire ongi pastu zen gauza, gero jendeare gogotik egoten zen, konten zen, izan du jende kanpokoa Franco Buliki, eta, konten ginen. Hori da, ez, zonaldeko jendea hurbiltzen da, baina asko eta asko ere kanpotarrak izaten dire, ez, erakartzen du Urdazubik eta Burdinaren egunak, ez? Bai, iten du promozionea Franco Kozkorra, eta bertze gisa, hemen etxean dienak, etxe ruraletan dienak eta bakatzetan daola, agertzen die, gustatzen zaiote, partizipatze dute beurek ere bestan, eta, egia errateko arun kontenga, bai herriko jendeekin, eta bai kanpoko jendeekin, konten. Eta poliki ja 10. ediziori begira, ez? Urruti geratzen da, baina, beti bere zeharka. Beti hoai da, pensatzeko, zein du ongi, ze ez da ongi gelditu, eta helduen urteko pixkat moldatu, hobeki egiteko denak, ez? Ordan, bai, beti hoainik hasten da lana, hoai pensatzen zertan iten aldu hobekixo afera, eta, bai, helduen urtean jinkoare badu izain da, eta hobetuko du balin bada banera. Hola, Xeba, eskerrik asko eta hurrengo bat arte. Mil esker zuei. Abuztuaren 6an larunbata Erdi Aroan murgilduz enkartazioetatik iritsiko da Burdina Urdazubira. Artisauak egun osoan gaztentzako jolasak, zikiroa eta bankako menditarren emanaldia. Abuztuaren 6an larunbata Urdazubin Burdinaren eguna.